Igor Arzuaga musikari aretarrak kontzertua eskaini zuen Aretako kulturretzean. Jendetza batu zen emanaldia ikusteko. Bueno, eskerrik asko egoteagatik hemen, hau Areta da eta espero dugu gozatzea. Edurretan
molestatzen du pizka bat. Eta ez dakit niretzat bakarrik izango den, eta ez dut nahi jaian dagoen jendea, baina komisioiko bat egon modalitxe eta betiko... Baze, utzi dugun lekutik, bale? Thank you.
Aspaldi egindako kantu bat joko dugu. Mehatxarien omenez. Thank you.
mi esker. Urrengo kantua gorbea du izenburu. Ta bueno, perretxikoen inguruko gida bat izan leike. Eta bestiak sortzen dira, ezta? Batzuk ez ulertzen duzuenok, ostra, txarra, eh? 1, 2, 3, 4 Nik ikusi ditzinako baitzan Olatu bat bihurtzen Salto batean Joan naiz arrabatik Gurutzen aino Thank you.
Mieska. Paris la nuit. Dis-moi, c'est moi, mais de moi, c'est ma chambre de l'autre, c'est matine, ben nous, mais moi. Algo había que decir, ¿no? Va, París, oso. Va dago sakreker, jetxieran atxeko partera, ez dakit, aurreko parte bat daukana beti atxeko parte bat dauka, orduan atxeko parteran jeisten. El conejo ágil. Izena duen kabaret bat. Eta orduan oso garestia zen bertan sartzea. Diru auki izan bagenu sartuko ginen de cabeza, baina lehioan geratzen ginen barruan zegoen pianoa entzuten eta kortina eta kristalaren gainean dagoen entzune horretatik ba, barrukoa begiratzen. Alzena, eta handik bueltan, ba, abestia bidatzi nuen Paris, pagi. Thank you.
batetik Baserritik jatxe egin ginen Santana ospatzeko Eguzkia eta ardoa odolean azteko Utsi dezagun roio txona Bizi ezazu momentu
horregatik agian zaude mozkortuta. Ai, joiene, divertigarria, nola mugitzen den zure iporria, galtzala zan biokurren guabestia. Beste gauza bat izanik eta utopia bat dela dinote, baina nik ez dut uste. Nire berria ez dut sentitzen hurbil. Thank you.
mi esker, benetan, mi esker. Hau ez dakit ni anfitrio joan izatea denala ez. Uste dut ez etx, baina... Berlín. Basoan eskutatuta bizitzera gan naiz ni zuen kutzera zaratetik urrun berretxiko aiaten kobazulotan gordeta gaua den itzalpean gartzelak astuko ditu poliziak ere bai nun geratu dira niretzat iriak tanon hanga politiko gizonak gogoratuko zaituztet behin farreiteka xeren ez nazi txuliko inork eskatu arren ez arraz nau ez errote basoan bizitzera joan naiz ne zuen kotxeta zaratetik urru kobazu lotan gordeta gaua den mitzalpean gartzen lakaztuko haitu poliziak ere mi esker. Ez dakit zer irudituko zaizuen, jotzen badugu beste bat eta itxaroten badugu apur bat gelditzeko euria. Mikel hasi aurretik eta zen horrela honik ustez duela merezi astea ez dakit iruditzen zait. Ez da... Iruditzen zait beste bat joko dugula, bale? Zortziko bat. Eta astu ditudanak ere bihotzean
mundua dela ta uni ibertsoa du goiz eskale jira eta poteo arratzalde partera ikusiko gela erri afaria marmita zein ondo divertitzen gerane beitu hemen zein ondo divertitzen Mesez Laura Pelaiorentzat, txan handi bat Victor Gomez, Lander Fernandez, ni asker guztioi. Ay, pero no va a tocar yo el perro corredor. Perro corredor, como te pille luego. El corredor es un perro que va por instinto para saber la caza. Es un perro muy veloz que posee además un olfato y una agudeza visual excepcional, excepcional, patético. Piano a la nota, leioaren beste kaldetik.